Karo, bakitzuz, zeutzieten kanpoan nahita. Bueno, nahita, temoraik etzeolako, baina ezkondu txortan hil. Probatu nahi gaituzu gauza probatu? Ez, baina esaten eskezurekin ez daka grazirik, ez dakazu debate interno. Ez que, petxaz denun, pixkat politikoki zuzen izango zinala, eta ez, honintatakike, joe, honintak zea, eta... Politikoki zuzena ni! Bueno, saiatuko zinala, pixkat, zea, Tos jartan du bar. Ai, tos. Eta gertugo jarri dezaketa. Tos honea. Nik txakurra izate dutena. Tos honea. Hola. Hasiko gea, bai? Nahez unean. Egunon ongi etorri, hau bi tapiku da lehenengo programa, hola gordinean, gure lehenengo minutuak egia esan berriak era gauza honetan, irratiaren gauza honetan, ni Iñaki Iriarte naiz, hemen Mikel Iriarte. Zure Anaia? Anaia, bai, ez da kasualidadea, bai, Anaia gea. Eta ez dakigu oso ondo nondik hasi, horregatik laguntza eskatu behar izan dugu. Eta zein ekarri da zuak? Zein ekarri, irratian eskarmentu desente daukan norbait. Ez dakit entzule ezagutuko duzun. Iker Gurtxaga, egunon? Ze baldin bazait, orain bai egunon. Orain bai egunon. Hortxe, lehen ibili gara, ez bat, eta beste eta zera. Egunon, Iker. Egunon. Azteko, galdera bat egin nahi nuke, zentuetan, egunon esatearena, batez ere podcasta danean, edo... Kaixo. Kaixo, eta ja, ez zea bustitzen? Bada ez bada. Ez. Ez dakizu ze ordutan entzungo den, errepikatuko den edo ez. Bai, hori atemporalitate puntu bat. Bai, bueno, zure responsabilidad hori, esan nahi edo entzulearena. Batematek erabakitzen baldin badugu izeko lautan entzutea. Hori bere arazoa da, hori bai. Hori bai. Indezala. Baina, baldin badu ordutegi bat, finkoa, hor justifikatu egiteko. Bestela, badez bada. Bai, arratsaldean emitituko da, orduan guk fikzionatu beharko genuke eta kaixo esan, besterik ez. Kaixo, zer moduz, ondo, bueno, besta. Iepa. Lasai ala ere, elkarrizeta zehar, datu temporalak beti agertzen. Bai, ez da sekretua ere, ez da, 2025 da, ez da... Esango dugu asteartea dela? Asteartea da, bai, asteartea da gaur. Asteartea izango da. Ez du data zehatza esango, badakigu bat, baina ez du esango. Nik galdera bat egin nahi zuei? Zein da nagusiena? Ze galdera polita. Bueno, erreakzioagatik suposatzen dut, asmatuko zenuela. Ez, benetan bestela zuen galdetuko. Fijatu zaitezke gure bizarretan, eta ea zeinek ditun kana gehien, adibidez. Nork agindu duen konturatu naiz ni, eta nork hartu duen gidaritza. Eta horrek pistaren bat eman dit. Baina, zuek ezagututa ezin da jakin. Bai, bueno, esango dugu, bai, sekretu horiek kontatu ditez, ez da, bai, ni naiz nagusiena. Ni 70 jaio nintzen, eta Mikel 80ko hamarkada hortan. Bai? Hasieran. Eta, bai, bueno, gidaritza baino marroiak jata ditut nik gehiago. Nahi nagusia izan da, normala da ez da. Bai, zuk hautsitako gauzekin nik marroiak jatea, hori ez da, bueno, ez da hemendikan tirako, ze hori aurrera goitzegin nahi genuen. Bai, ze hasteko guk zuri elkarrizketa egiteko intentzioa genuen, horretarako da programa, eta ondoengo litzake, zuk nola eskarmentua dukazuen irratian, gomediak egitea, eta zuk komentatu nahi dezuna, momentu baten esate baldin bazu, hemen pixkat flojo gelditu zaizu, bai, ritmoz edo... Ez demora guztian, mesedez? Bai, feedbacka izan dadila neurrian. Bai. Bai. Galdera bat egin nahi diot Ikerri, zu anai nagusiatzea, ezta? Ez. Ez? Agintzen hasi denez, guri galdera egin. Etxean ezin dudan egin akasoen egiten hasi naizelako, ez? Iker gure anaia nagusia. Iker Iñaki eta Mikel Iriarte Gurrutxaga Zubimendi. Hortik hasiko gea. Wikipedia begiratu egun, eta ez daukazu Wikipediarik. Asagarran anaiaren agertuko zen. Anaiaren agertu da. Interesgarria benetan, Ez dakit zer agertzen den. Ez dakit inoiz editatu dudan. Zurea edo anaiarena? Anaiarena. Beria ez du. Zuk egin zenuen? Ez, bai, gogoa ematen duela alegia. Bai, noizi hemen jarri eta bai. Probatuko dugu ea. Zirko kurso bat egin zuen 2014an, eta hola, urrengo
elkarrizketan galdetuko diote horri buruz, ez? Horregatik. Hori da, ze polita, ez zait okurritu, baina. Bai, ikertzuk ez daukazu Wikipediarik zurea egingo dugu? Egin nahi baduzu egin. Edo animatuko dugu entzulea? Egin nahi duenak egin dezala. Ateratzen den eta nola ateratzen den. Bueno, nik badut esperientzia bat horrekin eta kuadrileko batek badu Wikipedia. Eta ni haserretu nintzen, ze bestearen egin nuen eta ez zidaten utzi publikatzen. Eta bat zen futbolaria eta bestea musikaria. Asmatu norena publikatuta dagoen. Musikariarena. Ja, ikertzailea, unibertsitateko irakasle, eta bar. Eta ez, hau zure interesekoa da. Eta bueno, eta beste zure intereseko izango da. Ze, bigarren B mailako futbolari batek duen interesa edo musika talde entzutezu bateko musikarizatek, ez dakit. Hor, bueno, bakoitzaren arabera, ez? Horregatik, animatzen ditugu, egin ditzatik. Baina, animatu dezagun orduan. Wikilariak. Animo. Badaude bate batzuk, nik, ezagutzen duzu mundu hori. Bate du beste bai, eta gainera fuerte ez da bedatzen dute. Ni saiatu nahi zor sartzen, noizbait edizioren bat egiten, baina ez da erresa, esan erresa da editatzen, baina edizio hori mantentzen, ez da erresa, esan mundu guztiak egiten du eta referentziak behar dituzu, baina baldintza asko bete behar dituzte. Adibidez, argazki bat jarri nahi baldin baduzu, nola da, eskubiderik gabeko argazkia behar du, hau da, librea dena, edo zuk aterata ere, arazoak ematen ditu. Bai, badira alako gozak. Eta lehen editatzea errazagoa zen gaur egun baina uste dut. Lehen filtro gutxiago pasatzen zituela uste dut. Karo, wikilariak ere gutxiago zirelako, eta kontrolatzea ere zailagoa zelako. Ez dakit gure herriko horri aldea nola dagoen. Hor edizio politen bat egita badago bere garaian, eta ez dakit mantentzen den, edo ez. Begiratu beharko nuke. Begiratuko dugu. Kuriositatea sortu didazu. Agian probatu inbarko genuke, eta jarri zure nahiaren Wikipedian adibidez, Laureja Van Goghen abeslari berria dela, edo horrelakoren bat, abertzen bat denbora irauten duen. Horrak ez du loke iraungo, bueno. Ez da minutu erdi bat. Ez? Hain azkarra aldebiltza. Ze pena ezin deula zuzenean probatu, hemen pantalla marabilloso hontan. Marabilloso izango zen. Wikipedia aldatzea. Urrengo barako badaukazu. Mira, gomendio bezala, nola, hasten ari geran eta hori sekzio bezala, politia izango izan, Wikipedia aldatzea. Edo sortzea. Bertaneko olvidatuarekin. Zuzenean eta entzuleek ere aldatu ezatela. Eta Wikipediaren gero bertxo txikipedia egiten baldin baduzu. Txikipedia nobeto, gure maila hori da. Ba, ez dakit, nik bilatuko nuke kontrol gutxien daukan Wikipedia zea hortan. Bueno, akaso Tailandiera asko bertsioa. Ez dakit. Bueno, gaztelaniazko bertsioan aznarriltzuten goiz batez. Ia da. Behin Twitterren batek esan zuen eta aldatu intzun eta banatu intzan eta aznar hilda egon zan goiz batez. Wikipedia oso nahi izan zen zeren hashtagatzen animo aznar, joratzen zera. Eta jende guztia, karo, Wikipedian ala jartzezun, jendea bola gero ez da handiagoa zen, eta azkenean animo aznar. Eta jende batek sinistu egintzun, eta... Eta esango nuke medio kutreren batek ere hartu zula, eta idatzi zula orduan, karo. Pray for Jose Mari ez dakit hashtaga izan zen, baina politik izango litzake. Bai, interesgarria bentsat, bai. Interesgarria Iker zure Instagrama, ez teu Wikipedia, hori ipurdia jarri zaizu. Ez, benetan interesgarri iribitu zaizu. Ez. Esan behar nueze interesgarri. Nolabait moztu behar nuen gai hau, nolabait aznar akatzea ez da oso. Bai, bideratzea arren, edo. Saiatu dira. Bai. Oso agresiboa igual hasiera hau, aznar biltzaren zen, ondo, tonuan ondo ikustezu. Saiak eran geratu da. Bale, ordo ondo. Saiakera digitalean gaina. Majo izaten saiatzen nahi gaina. Bai, saiatzen nahi gaina. Hementxe jartzen du Iker Gurrutxaga Zubimendi. Bai. Bueno, bi abizen eta biak ezberdinak. Bai, eta nahiaren berdinak. Vale. Bai. Ez. Ofizialki ez. Nola da hori? Grafia, batek aldatu du eta besteak ez. Mama, zeinek aldatu du eta nola? Epaile batek eta bera nahi zuelako. Ara. Beretan, Anaiak teixaz nahi zuen, eta... Ez ni izan nintzen galdetu zuen aia teixarekin nola jartziteken,
joan nintzen nana berritzera, esan zidaten, ez zaude datu basean, eta nik egin nuen, biba! Karo, ez nintzen Espainiarra. Ai, ba. Une batez, limboan egon nintzen. Bitu, aznarra ez dela. Aznarrilda, zu limboan, Eta jende garrantzitsu hori galdertan eta konturatu zaizkio. nintzen, bake epaileak edo dena delako epaiteiko funtzionariak, aldatu zidala galdera egiteatik soilik. Batzuetan isilik egote hobetea izan, da kasu honetan ez. Orduan, zuk galdetu zenuen... Nola egiten da prozesua? Esan nahi dut, ofizialki, gaztelaniaz edo idatzitatzen Bai. eta zuk aldatu egin nahi zenuen, edo galdetu nuen nola zen prozesua. Galdetu egin zenuen. Esan zidan, nahiko simplea da, hona etortzen zara eta kitxo da. Ados. Bai, ben nago. Etxe iritsi zinean, eta grafia aldatuta. Etxere ez, joan nintzen hortik ez egiten batera. Nana berritzera, eta esan zidaten ez nengoela datu basean. Ez zinala existitzen. Dani, jo, ze ondo. Ez zera. Ez nengoen. Eta Datu basean ez baldin bazaude, ez zera. Esan nion, jo, baina pasaportea duela gutxe egin nuen. Eta pasaportea nola jartzen du? Ostras, bai, teixaz, agertzen da pasaportean. Hortaz aldatu egin dizut eta da nik zer dakit. Nik ez duen ezer eskatu. Ez zizun galdera klasikoa egin, que ponen tu derei. Ez hori erakutxe bainio nik berari, karo. Bueno, orain jabadak izuen orduen grafia aldatuta eta norez. Eta naia ez da animatu, edo ez da epaile batekin aurrez aurra aurkitu? Ez, nahiak oraindik ez du ez da batxilerreko titulazioa eskudatu. Handago Zarauzko Bizarre Institutu. Oso ondo. Nik zineskolan ikasi nun, porra bezea, handoainen, eta... Handago zure titulu ere. Ez, jaso egin nun, 15 urte beranduago. Baina jo nintzen. Begira, hemen pasa dira 26 edo. Bueno, oraindik zaidakazu zure psikologia... Bai, psikologiakoa ja utzingo da, bai, beste zebateago. Zaidago edo. Zaindago ama. Ez dakit oraindik fakultatea toki berdinean dagoen edo ez. Esango nuke bai. Bai, ez? Kafetegia? Kafetegia seguro bai ez. Gauza horiek ez dira gehiagi aldatzen. Bueno, Wikipedia irakurri behar genuen, ez dauka, Instagramea jungea, eta izena besteik ez daude irakurri, Hor gelditu geha. Iker, Gurrutxaga, lehenengo abizenarekin, Gurrutxagarekin, Zubimendirekin arazorik bai, edo grafia aldaketarik ez? Ez dago, ez da binolako arazorik. Ez dago, hueltak emateik. Datu ofizialak emango ditu, ofizialak edo, datu objektiboak emango ditu. Orio, Euskal Herria, kazetaria, saskibaloi entrenatzailea eta musikaren maitalea. Bai. Oso polita. Ez dakigu, hau zure Instagrameko perfila dan edo Tinderrekoa, Ez dakit gauza berazuta dagoen jarrita dieta. Adimen artifizialari eskatzen baldin bai oso zure Tinder profilak egiteko marabila bada, probatzeko. Ez dut uste probatuko. Gero besta gozada, erabiliko duzun edo ez, probatu. Ez, nik inteligentzia artifizialarekin arazoa daukat. Eta... Inteligentziarekin orokorria. Bai, ni hain tontua izan da, artifizialki inteligentzia lortzearena, ez zait... Baina ondo zagutzen zaituela esan edute. Zuk idazten, sarean idazten baldin baduzu, sarean idazten duzunaren tonua ematen diot. Badu horre bildur pixkat ematen du baina. Pixkat ez asko. Nei bintzat asko ematen dit. Nik baina arte, Siriri, telefonaren asistente horri, edo Alexa, edo guzti horiei, beti dana mesedez eta eskerrik asko eskatzea. Gero roboten revoluzioa. Bai, Terminator ikusi ez dute, ez da, pelikula, eta kasu horretan, rebelio, la rebelión de las máquinas, eta nik bazpare, nik beti dena, mesedez, eta eskerrik asko eskatu. Hori oso ondo, bizitzan. Honek eskerrik asko esatzen. Hori bizitzan ondo dago. Bai, gizaki traidorea ni izango naiz. Hala ere, esan duzu, bat edo bestea den, batzuk diote, zioten duela 7 urte, Instagram zela Tinder. Hau, gehiago erabiltzen zela ligatzeko Instagram, Tinder baino. Bueno, oin, belaunaldi berrietan, Instagram WhatsApp da. WhatsAppa ez dute erabiltzen. Bueno. Ez dute erabiltzen, gurasoek hortik idazten diete, eta deitu telefono ziten dute, ez dute peine hartzen. Batez ere, 15, 16 urteko ze hortan, zuk jakingo duzu hobeto 17 dauzka? Bai. Anek? Bai. Jende txikia daukagu etxean, eta ez hain txikia. Eta nerabeak dauzkagu etxean, eta nik 15 arte daukat eskarmentua, eta Mikele pixka bat gehiago. Gazte espabilatu gaba. Bai. Tapillo, gaina.
Eta hori, baina ez dute, claro, nik idazten baldin badiot, WhatsAppez idatziko diot, eta deitzen baldin badiot telefonoz, ez du behin hartuko. Telefonoz ez dalako hitz egiten telefonoarekin. Claro. Aberrazioa da. Ansiedade ematen die. Bai, eta WhatsAppa helduei ere bai, bazkaltzera etorriko zea. Eta bai, edo eskutxo bat jarri hola baiezkoa eman da, erretxa da, azkarra da, gainetik entza duzu, eta ez dute hori ere egiten. Eta behaien artean, Instagramez hitz egiten dute. Claro. Edo Snapchatez. Bueno, nik zuri inoiz idatzi zu Twitterretik eta azkarrago erantzun duzu WhatsAppetik baino, Ba, agian tontuaren egiten ari nintzalako Twitterretik, akaso? Pasa Bai, izan liteke. Jo, adimen artifizialako aldaki euskeraz. Ondo. Bueno, entrenatzen ari dira. Matematikusi entrenamendua behar du. Hori ere ordainpekoaren arabera omen dago. Nik ez dakit ordainpekoa nolakoa den. Garestia. Bai. Ez bate kontrolatzen adimen... Bueno, nik ere apenas, baina hori kuriosetate utxez. Hori kuriosetate kuriosetate utxez egin nuelako, diot. Tontakeria batzuk egiteko balio du. Tontakeria gehiagiaz. Ez nik proposamen txiki badakat, eta Alexari Euskal Herrian izen aldatuko dioten eta iCiber deituko dioten. Hemen sartu daiteke tutuntz. Bai, edo mama bat, edo... Ja, baina ez du balio iCiberrek akaso? iCiber, Claro, A behar lukelako. Adimen artifiziala. Aarhus herria, adibidez, Danimarkan. Aarhus herria ekarriko bueno, Aarhus, Alfonso Aarhus etortzen da, horrek adimen artifizial gutxi. Biziala, Alfonso. Bai, goizero. Zuk telebista gutxi ikusten zu, ETB-tik kanpo? ETB ez. ETB ez da ere? Amaika telebista. Hor dago, goizero. Batean, amaika telebista. Aarhus eta bere familia guztia empleatuta. Bai, familia guztia du empleatuta. Antena 3-en da? Ez, seigarrekatean. Seigarren, bueno, A3 media da, ere? Bai. Bueno, baina, talde berdinean. Kataluniako telebistatik egiten ari zena eraman zuten estatalera, eta... Eta zuek zeite zuen goizetan telebista ikusten? Gozaldu. Gozaldu? Eta tabernan dagoelako jarri, eta nik etxan bezuko jarriko. Bale, orduan bai. Datu horrekin bai. Tabernan gozaldu, seigarren katea jarrita okan taberna batean gozaltzen du. Bai. Iker Gurrutxaga zumen. Erki bizi da. Bai. Bueno. Zemarra un DJ Bulba jo beto, ez. Ez. Kostako zaila. DJ Bull neguan, esan dut. Ni beti pentsatzen dut DJ Bullen bizitzako oso gogorra behar duela izan. Ostra, plazio gogorrak. Zergatik? Lan egiten duen minutu haietan, esan nahi duzu? Gauez eta desordutan beti. Bai, nik askotan aurkitu eta gogaikarria den jende asko parean duela edan data mozkortuta. Akaso ez da munduko lanik politena, Olentzerok ere gogor iten du lan, baina egun batez. Bueno, aurreko gunetan ere, Mari Domingirekin... Ja, bueno, DJ Bullek ez du Mari Domingirik. Ez. Dakigula. Ez du Mari Domingirik, hau da bakarrik egiten du lan. Nik konfesio bat egin Mari Domingi duen edo ez sartuko. DJ Bullekin asko gintzituet nire gauetan eta desordutan eta lan egin dudalako eta jarritzen dudalako noizian behin ere, ez, nahi baino gehiagotan, eta askotan kointzituet DJ Bullekin errelego egiten dugu. Osa, nik jendean mozkor eta egora txarrean uzten diot, eta hola, bostekoa ematen diot, eta horren dena zuretzako. Zutzako. Hori. Baina ze ondo manejatzen duen jendia. Hori bai. Horregatik diot, lana ez dela hain xamurra. Lan egiten duen minutu gutxi horietan oso ondo egiten du. Hori ere esan beharra. Gero, biblioteka musikala pilatza eta hori dena ez da lana. Bai, afizioa da. Adimen artifizialak egiten du, aurretik. Afizioa da. Eta gaita jotzea edo... Eta gidatu kotxe autonomo batean egiten du, ez du berak gidatzen. Gaita berren, igaita. Orduan, susmoa daukat, DJ Bullen lanak ez ditzula bate enbidiarik ematen. Ez duela enbidiarik ematen. Diodana da, lana ez dela hain xamurra. Egitu dala. Niri musika jartzen da tokatu zaitu bat eta ez da hiltza. Eta idealizatu egi dagoen lan horietako bat da. Ez da bakarra. Baina idealizatu egi dago. Egoerak eta egoera. Ira plaza honak, erosoak eta ondo irabazten duzunak. Ira beste toki batzuk.
joan zaitez, esan dudana, gogekarrien jende aguantazazu, ezkontza batzuk marabillosak dira, beste batzuk, ez du, ies egin duzu lehen da biziko unetik, solirik ari zara pentsatzen, bueno, gero mozkin hona izango da. Eta ez da disfrutearen arabera da, disfrutea da jendearen araberakoa. Bai. Asko eragiten du horrek. Asko eragiten du, eta gero plaza hotzak, espero duzula zuk, gaur hemen jende txot izango da, eta inorrez, tratu pertsonalik ezagoen tokiak. Eta horiek nik deitzeiot elikadura boloak deitzi. Hori da. Horri ez, jun lan egin, kobratu eta etxea. Bate disfrutatu gabe. Hori da, egin duzu, zuk zure mimo handieranekin prestatu duzu gainera, zen normalean, saiatzen zara, ez tokiaren arabera egokitzen, ez dakit. Ez da gauza bera deitze badizuten Nafarroatik edo Bizkaitik. Eta gero, holtzara norbeti gotzeko, jarri despacito, utzipak. Eta hori, azkeneko demora, nik hori behin gogoratuko dut, beti gogoratuko dut, ez dut herririk esango. Ez dut herri esan, ez dut herri. Aterako diogu. Baina da, herri txiki bat, euskalduna, eta bar, lehendabiziko aldiz, erregetoi kanta bat, baina horrela esan, jarri regetoia, esan zidateena, txosnagune batetik egin zidaten oiu. Gero txosnagetan zera soilik ez zitu benda, punka bakarrik ez zitu benda. Bai, prestatuta, dena egokituta, herriko musika taldeak prest, dena neukan oso ondo estudiatuta, esateko jarri regetoia. Oso ondo. Jakinda behatzan un sartu eta ze botoi ikutu eta ze... Bai, regetoia jarri eta plaza bete. Bai, hola izaten da, bai. Eta ez zen jarraitu nik argitan egiten dut lan, eta badago botoi bat... Ilunpean ez gustatzen lan egitea edo? Zer? Ez da ikusten. Hemen badun txas bat eta mama bat ere sartu genezake. Mama. Argiekin egiten dut, edo argiek niretzako egiten dute lan. Badago argi mailetan, badago tap tempo botoi bat. Soinu mailetan ere bai, dileiarentzako. Jendeak ikusten duenan hola da bilela sakatzen, ez da ari zerbaitek utxe egiten diola. Ez, erritmoa markatzen duen botoi bat da, ez? Tak, tak, tak. Eta rock and rollean erresa da. Argiei erritmoa emateko, ez? Esan dute, 1, 2, 3, 4, eta zukiten duzu. Tak, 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 tak. Eta orduan, argiak jotzen dituzunean, erritmoan egiten du. Pum, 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 pum. Regetoian, arazoa dauzkat. Akonpasatuta doan ez, izorrai. Orduan, tum, katun, katun. Orduan, edo oso pulsazio luzeak egiten dituzu, tum, katun, katun, takun, takun, eta orduan oso geldo, jongo dira... Nik ulertzen ez dudana da, oraindik nolatan ez daukazuen sinkronizatuta bomboarekin. Regetoiaren bomboarekin? Bai. Esan nahi duzu, hemen, konversazio... Friki xamarra geratuko da. Friki xamarra, eta nik ez dakiz ere egin komuna. Oso tekniko. Hau da, trigger bat sartu, segun ze frekuentziatan. Kanal hori aprobetxatu. Bomboaren kanala aprobetxatu, maira zuzenean pasa eta sinkronizatu. Hitz egiten nahitzera, bombo fisiko bat. Bai, eta elektronikoa aldin bada, elektronikoaren zer hartu. Bona, izue pixka tekniko jartzen nahi, besteok ez dugu ez dara ulertzen. Ulertzeko triggerra, 3 triggers, ez. Ez gara ari. Lehoi batek ez du balio? Ez. Bueno. Zuk musikari buruz asko dakizu, guri sintonia bat falta zaigu, zea besti mota jarriko genuko. Hola, pixkat, pegatzaiguna guri, hola, gaztea, freskoa, ez dakit. Gaztea eta freskoa, Ren eta Stimpiren sintonia. Pixkat Nickelodeon, imaginatzen zaituztet. Hori da gure perfila. Ez dakit, pixkat Nickelodeon. Gaur egun, gazteek eta marrazki, ez dakit zerratik karikaturizatu egin zaituztet kolpera. Ren eta Stimpy izan zituzkenen. Zera, olioa eta begia ere, bai. Ze politak dira. Kaban txiken, bai. Kaban txiken, bai. Katu txakur. Txakurrak guau, katuak miau. Hori, beste lankide bateko sondo daki. Hasi eta buka daki, katu txakur, oso naz, eta lesai oso naz. Ez dakit zertan zari zean. Ez dakit, baina katu txakur, ez duzu ezagutzen? Katu txakur da marabila bat. Katu txakur. Bai, da animalia bat, katu eta txakurra dira, bakoitzak mutur batean, eta itxatxita bizi dira. Baina sarretzen dira, bat herriko puntu atera joaten da, bestera, bai itxatxita bizi dira. Katu eta txakur siames batzuk. Hori da. Hau da, katu siamesa, baina kasu honetan literala. Izenak esaten du, katu txakur.
Katutxakur. Osa, bueno. Ez que pegatzen dizu, Bai, benetan, katutxakur. Begiratuko dut, katutxakur. Apuntatzen ari gara, errepikatuko dugu bazpare, norbait enteratu espaldin bada, gaur lehenengo kapituloa, zerua edo pilotoa grabatzen ari gara, eta Ikerrek lagundu egingo digu pixkat eraikitzen. Airplane, pelikula, pilotatzen. Bueno, en fin. Airplane, baina... Airplane zan. Airplane zan... Bai, castellanos, aterriza como puedas. Vale. Hain izan pentsatzen, ofiziala zan, hau da, benetako pelikula zan, ala parodia. Parodia, noski. Ofiziala zan, lehenengoa, serioa zan, uste, Aeropuerto 77, olako bat... Ez dakit. Bai, horren parodia da. Horren parodia. Esango nuke, dala remake bat, pelikula hori dela remake bat, baina en plano guztitan txorradak sartzaituzte. Marabila bada. Izugarri. Pelikula hori dira marabila. Ikusten duzu, 100. aldiz, eta oraindik deskubritzen duzu atzeko partean agertzen. Da pixkat Mortadelo eta Filemonen komiki bat hartza bezala. Bai, beti dago berenjenatxo bat edo zigarro bat nunbaiten ikusi ez dezuna. Zerbait. Bai. Hemen ere gerta daiteke hori. Berenjenatxoak aurkitzea nunbaiten. Eta zigarro beste. Bueno, sintoniarena Katutxakur apuntatu daukat, beste... adibide bat jartzaran, Bai. Bai, bestela guk ere lan pixkatin beharko dugu, noizbait, eta... Bueno, 25 minutu da mazkigu. Ezer esan gabe, inungo gaia gabe. Bueno, gauza asko esan da, eta fundamentu oso gutxirekin. Kontatuko dizugu programaren ideia zein zen. Bai? Zu iritsi arte. Bai, zu iritsi arte, eta hemen hasi hitz egiten, eta okertu egin zaigu pixat. Ideia zen, aurreko gonbidatuak utzitako galdera edo gai bati, edo esaldi bati helduta, programa aurrera ateratzea gai horren inguruan hitz egin da. Eta berez lehenengo izenburua, programaren izenburua zen, putaideik ez. Erabaki genuen agian ez zela oso egokia, arratsaldeko segun ze ordutan. Umek entzungo balute edo. Eta noski, aurreko gonbidaturik ez dago? Gaia hori da. Ez, okerro. Ze noski izenburua aldatu egin genion saioari eta bi piku jarri genuen, ezta? Bai, pentsatuz, eta inoiz gai txungore mateukiko bagenu ezin zaiola zukurik atera. Adibidez, pikuak. Pikoi buruz esango da. Badago. Badago esaterik pikoi buruz. Egunak pasat dugu pikoi buruz egiten. Badago. Eta hemen putzu batean sartuko nez gainera. Veganoek pikuak jan ditzakete? Badakizu zergatik ez? Listorren gatikan? Karo, listorrek eta jaten dituztelako. Karniboroak dira. Txan, orduan, pikua... Ojo. Eta vegano batei estuasun batean. Pentsatzen egiten, ez hortan baizik eta igual... Eta gola veganismoa, kontuz, alde nago, veganismoaren alde nago, baina guztu pikuaren zerari da beti grazia egin didan gauzetako bat. Ze polita. Zu veganoa zea, pikua jatearakoan vegetala delako, berez, pikua vegetala da. Claro. Baina... Pikua ez da veganoa. Esan nahi, pikua bera, ez pikua jatea baizik, eta pikua bera ez da veganoa aragia jaten duelako. Aragia da. Ua! Eta, baina ez badakizu? Ematen dizuten argumentua da, bizirauteko modu bakarra dela. Ja, baina trampan sartzen du. Hau da, gozoa delako sartzen du barrura. Ez da nahi gabe. Bai, hori da ovo-lakteo vegetariano, ez? Bestela, ovo-lakteo... Bai, karo, azte bagea... Ovo-lakteo langosta vegetariano, ovo-lakteo langosta pizza vegetariano. Baina, bueno... Ikusten, pikuek nola ematen duten? Eta datu gehiago dauzkagu. Etxeko lanak egin ditugu, Iker. Etxeko lanak egin ditugu eta Wikipediaren emaitza bakarra atera dugu pikuei buruz. Eta hori da egin dugun lan bakarra. Bueno, eta programari izena jarri. Eta programari izena jarri. Eta esango nizuke pikuek, hola, gainetikan irakurtzen, deskubritu nuen listorrarena, enekiela, aurreko aster arte, eta ez dela fruitua berez. Lorea. Lorea ez, lore sorta. Bueno, hori.
Gizaseme honek asko daki. Asko daki, zergatik dakizuen. Egunean beinen jolasten dulako. Baina... Egunean beinen jolasten dut, olako tontakeriak irakurtzen ditu dalako. Baina aste honetan ez tezu asko irakurri, eik? Eta honetan ez aurrekoa. Bueno, ez irakurri ez parean tokatu diren bezala tokatu dira. Beti esatzen zorte kontu izaten da. Zorte kontua, baina beti lehenengoa dauka. Baina dakizun gaietaz tokatzen baldin bazaizu beti ere errezagoa da. Bai, laguntzen dut. Nik asko flipatzen dut aurrena doan Arekin. Mikelei uste du dela. Bai. Buah. Erantzun ditu, 17 segundutan, 10-tik 10. 17 ez, baina 27, 28, 10. Da, ez sinistekoa. Denbora eta bigarren Jortxi dago, uste dut. Bai. Beitu Jortxi ere karri genezak, Mikelei ez dakitzen baina Jortxi. Lehen tekniko jarri gehiago, oain friki jarri gehiago, azalduko dugu egunean behin zer den. Hombre, kurentzulek jakin dute. Bai, baina denek ez. Bueno, trivial bat, egunean 10 galderako sorta duena, eta alik eta azkarren erantzun behar duzuna. Abiaduraren arabera eta erantzun kopuroren arabera, puntuazio bat eskuratzen duzu. Ze ondo azaltzen duen ikerrek dena. Ze ondo egiten duen dena. Bai, ia dena. Bueno, dena ez, baina ez duen azaldu da, 7 egunetan jokatzeko aukera dakazula, eta normalean 6 jokatzen direla, zen beti goztirala, edo laro, ez dut egunean baino jolaztu. Hori klasiko bat izaten zen. Bai, denboraldi batzuetan hori gertatu zaiten. Baina, bueno, gero da, bueno, estrategia asko sartzen dira horren baitan. Baina, bueno, da landarearen helduta, Rosarea deituriko beste landare bat ere badantzekoa dena. Lorea moduan, baina pum. Eta hortik ateratzen da, ez dularen kontrako xarabea egiten da. Drosinula ezaguna dena. Nola ditzen da? Drosarea. Bai. Eta da, lako aragi jalea den landare bat. Jo, azkenean proma kultura da galituko zen. Itzugarri, terrible. Bai, da, kuriosoa. Nik umetatik hartzen nuen jarabe gozo bat zen, eta ez dularen kontra eta ez du bat eta beste, eta gero ikasi non baitere, pikuarekin antzekotasuna zekoela. Ez da dakiela, probatu ere egin du. Pikua, ez dut uste sekula joan duen pikurik. Ez? Ez. Piku mermelade igual, bai? Galderatako bat, Galderatako bat oitzan, pikuak gustatzen zaizkizun. Nola jaten dituzun. Bai, ez da oikoa gaina pikuak jatearena. Piku. Gure ere bada. Entzuleentzako, irratikoentzako, Ikerrek ura edan du ez hitz egitearren. Claro, pikuak baditu beste afekzio batzuk sinonimoa da. Bai, eta ez dugu hortan sartu nahi momentuz. Putzuren bat zapaldu dugu, eta ez da azkena izango, baina ez da hau. Ez da hau izango horrengoa. Eta pikuari helduta... Pikuak nola jaten dituzu, duzun pikuak. Pikuak dalako gure... Fruta edo lore sorta. Nik lore sorta dituko diot. Pikua niretzako lore sorta bada. Jo, opari polita izan daiteke gure gomidatuentzako. Hemendikan aurrea Ikerri ez, baina urrengoi, posible dugu saski txiki bat. Iker urrengoan datorrenean... Lehorrak. Lehorrak edo fresko, bueno, ez dakit, denboraldia noizten ere ez dakit. Lehorra zer da, zera, horri aldean markatzeko liburuan. Lore lehorrak ere beltza Tori, piku lehor bat, liburuan markatzeko. Liburua pixkat, hola, bilduta gelituko litzake, zen nahiko lodiak izaten dira, igual horri alde harten jartzeko, eta... Hombre, xerrak ere indaita. Gero pikuarekin egindako olako ogi bezalako bat ere esate, hori ere, entzen. Zenbaterako baten duen pikuak. Oso piku zaleatzea. Ez. Pikoi buruz dakite zerta baitu. Ez dakit, probatuet Drosarea apuntatu egin. Drosarea probatuet eta... Drosareakin egindako jarabe. Apuntatu duzu, baino gaizki. Drosarea da, esan dit. Nik horrelazioa apuntatuet, urrengorako ekarriko ditugu pikuak eta drosareak oparitzeko. Drosarea bat jartzen duzu hemen matematikaratu egingo da. Bueno, Wikipedia ez dut irakurri, oraindik ez dut irakurri. Ikusiko duzu landarea. Itxusia, oso. Aragi jalea da. Pikua bezala. Baina pikua polita da, ez dakit... Ez que pikua irikitzen desunean demogorkon bat ematen du. Hori ba. Baina hori irikita dago. Baina pikua hor akatu egin dezu. Piku baten gorpua, hor irikita, horrek ematen du bildurra, baina pikua bera tanta itxura dauka, ez dakit, tanta berde bat. Ze polita, tanta berde bat. Zoragarria. Bueno, gure programari bi eta piku jarri nion izena, ez? Pentsatuz, bi eta piku. Bai, gomendio bezala, horako gauza gertatzen direnean, gogoratu beti denbora. Denbora... Presente izan. Denbora, programaren denbora. Programaren, bira, gomendio polita, apuntatuko denbora. Horregatik 8 minutu gogazelako pikuaren bueltaka. Teorian, programa osoan zehar gaiari heltzeko moduko gaia beharko luke. Bueno, eta urrengo... Pikuak balio dezake.
eta horrengo gonbidatuari zuk gai bat proposatu beharko zenioke. Hori da plana. Wow. Pentsatzen hasi da ja, Pentsatuko. Begiak mugitzen hasi da. Hola, karpeta eta subkarpetetan bilatzen. Pentsatzazu zeren urrengo gaia zehaztuko diguzu gero. Eta politena ez dakizu zein da urrengo gonbidatua. Ez. Horregatik hori gustatzen zait. Marroi batean uste bat. Ez dago kontsentsurik Wikipedian ere. Hemen jartzen du, izan daitekela berdea, morea edo beltzaska eta barrutik zuria edo gorrixka. Ados, era batekin ados. Baina ia edo zein fruta izan daiteke. Ez, baina egia da, pikuak kolore horieketako guztiak daudela. Eta barrutik zabaltzen duzunean tonalitate diferente dituela. Eta hori pikurik ez duela, baina hori. Zalantzarik gabe, baina hori horretanik ez dakit nolakoa da. Eta esatu duzu, eta zerratik dakizu, ez dakit. Ez dakit, uste dut badakidala... Badakit ikusi ditu dela. Pikuak ikusi ditu. Hoi da titularra, gaurko titularra. Pikuak ikusi ditu. Iker Gurrutxaga. Marabila. Plana hori izan. Zuk gai bati heldu eta guk gai horri heldu eta improvisatzea gai... Ezagutzen ez dagoen, seguruna. Zu baldin bazatoz bai, jakingo duzu gai horri buruz. Zagit, 17. mendeko itxasontziak. Eta, babira. Gerra punikoak, bai, akordatzen ez. Badakizu, horri buruz ere? Pentsatzen, ze urtetako, guk herriko ontziolen historiek hasi genuen. Danak agiztak. Orio harakatzen deituriko irakasgai bat genuekan, ikasteko irakasgai bat zena, 6 hilabetez, 3. mailan, 2. hezkuntzan. Eta bai, ontziolen inguruan ikasi genuen desente. Eta Tolosan artxiboan izan ginen, dokumentok ikusten, bat eta beste. Denetai daki, ez? Denetai daki ez, parean tokatu da. Ikusten duzu, baina parean tokatu da. Baina kasualidades... Oriotar bati itxasontzien inguruan galdetzen badiozu, portzentajea igo egingo da, pentsatzen dut, zegamako bati galdetzen badiozu, baino. Seguruna baietz. Imaginatu nahi dut, bestela irakaslea, egongo da paretari kolpeak ematen buruarekin, ni zertarako pasanue, 6 hilabete, hau irakastea. Hau eta kaso horik ez ziaten egiten, eta... Gauza bat ingo dugu. Danan erantzuna baldin badaka, galdera zailagoak deserosa ingo dizkiogu. Bai, proposamena, adibidez, galdera txobat daukagu hemen, zeinek ematen dizu nazka gehien? Ados. Kiki Amonarrizek edo onintzaen beitak? Guztingo naiz, honintzak. Ez daukat erreparorik. Esateko. Uste nuen luzerako jongo zala. Eta argumentazio nahiko... Kike oso laguna dalako? Ez, Kikerekin ondo. Kikekeren azka maten dira. Kikeak egin dizki, txiste batzuk eta gaizki usten saiatu da publikoan. Eta horrako gauzak. Izan ditugu, karo, ni bere lehiakide izan naiz. Bai. Eta hortik ditugu alako, bai ondo, Ez, baina honintzen beitak zergatik esango dizut. Gogoratzen duzue programa bat bazeukala kotxean... Hauxabi zen kotxean abesten joaten zen azta. Abeste etzen bere gauzarik. Parean tokatzen ditzaiona. Eta, hor beti esaten dut, honintzak ez du errurik, honintza kontratatu zuenak du errua, abesten jarri zuelako. Bai. Beste gainontzeko ondo, gustora entzuten nuen, eta gustora ikusten nuen, abesten azten zen unean, arazoak izaten ditu. Arek pentsatuko zen, bertsolari izan da, ondo abestuko. Baina bertsolari bezala ere gogoratzen dut, endaian 2009ko txapelketan, kuidau, tokatu ditzaion azkeneko abestea, eta uste dut denek abaneran abestu zutela, eta bere izan zen azkena. Eta azkeneko abanera berak kantatu zuen? Azkeneko abanera berak abestu zuten. 2009 endaian beltzenian. Hor gauza daskazu sartu eta hor arantzatxo batzu. Baina justu da, denak dira bestearekin lotu da. Ez dut bestela zero. Beste bie esango dizkiogu, eta horreko txala portuzia. Guzti beharko gara, ez? Ez petxaten un politikoki zuzena izango zinala. Ez, hori. Politikoko zuzena izatea eta hemen ez. Hemen konbidatua naiz. Hori bai. Bereziki hartu ditugu bi pertsonaia oso garbiak direnak, konfliktorik edo ikusi ez dizkiogunak. Eta zuta, Eta biengatik azitein du gaizki. Eta bietaz itzein du gaizki, eta segitun guzti da, eta zeinek ematen dizu nazka gehien, honintzen beitak, punto. Holaxe, azkar, Baina esan dut, horregatik. Gauza batzutako... Baina da, duzu, telebista ikusten duzuna, gero pertsonalki ez, noski esaten duela, telebista ikusten duzunan da, bat horra bestera doa, pon, kamiota.
Orduan, gaurko goiburua izan liteke, honintzen beitak nazka profesionala ematen dit. Abesterakoan ez zetu, hori da, abesterakoan ez gogaitzen nahu, gehiago nazka ematen dit baina, ez? Ez dakit orduan galdera kendu behar dugun, o jarri behar dugun, ondo dago, gustatzen dut galdera. Pentsatu da bere galdera lista bat egitea gomidatu bai, ze iruditzen zaizu. Hola, esateko, nola edaten duzu kafea? Bos lau iru. Ez utzi pentsatzen gehiagi. Vale, kafea nola edatezu, Iker? Eta zergatik? Kafesnea epela, eta, bai, epela. Kafesne epela? Bai, gustatzea delako, atera orduko edatea. Eta azukrari gabe, ikasi duelako esneak neko gozatzen duela. Oso biguina alde batetik, eta garratza bestetik, Eta aldela zeramikazko katiluan. Eta puntilosua gaina. Bai, eta epela aparra izan behar du, ez da esneotzarekin, oso gauza desberdina da. Bai, epela egonda dila pixkat berotuta, baina ez gehiagi. Bez, berdin dit gero esneotzare eta beroan aste bat dituzu, baina aparra duki behar du. Aparra bai. Bez, bestela ez da kafesne ez da. Azukrerik hartze ez dezula, azukrea jartze ez dizutenean? Ez. Berdin zaizu? Baina goiara behar du. Goiara bai. Bai, ez da ez dut erabiltzen, no? Vale, eske gure aitak... Erabiltzen dut bukeran aparra biltzeko eta sartzeko. Gure aitak ere azukrarik gabe hartzen du, eta ben jarri zioten ebakia hartzen du, eta ben jarri zioten goiararik gabe eta azukrarik gabe, eta uste taberna horretara ez dela behin ere gehiago sartu, lista beltz bat dauka. Azukrarik gabe, bai, baina gero, azukrarekin batera jartze baizute galletatxo bat, txokolatetxo bat, ez tekizar, hori jarri, Bai. Gero erabakiko dut, jango dudan ez dudan jango, edo utziko dudan, edo baten mango diodan. Baina hori, aldamerekoak baldin badu nire ere bada, ez? Nik gainetak horreta egiten. Oso ondo dago sekzioa, zera, da zierte dozarte erantzuteko zeak, eta kafea nola hartze duzu, eta ordu erdi pasatu kafea zitzaiten. Bai, kafea nola gustatzen zaizu pikuekin. Rosaria pikin bat, eta... Arraro geratuko ditzak. Iker, ze kotxe dakazu? Renault Laguna bat, bueno, nahi bat zu modelo guztia esango izan, baina... Kotxea Laguna dezula jakinda, nahikoa. Familiar bat. Bai, ez galdera... Ez du familiarik. Galdera honek entzen dio, flipautasuna neurtzeko, neurtzearen aldera. Zerratik. Hor patroi bat badago, eta kotxe oso ona baldin bada, edo oso potentea, edo oso deportiboa, gero eta argiagoa izan, gero eta flipagoa. Kontrolatzen duzu kotxetaz? Bat ere. Bueno, bai, gurpilak eta, gurpil zenbakia eta lau esaten dira. Esate bat modeloa kaso ez dako zela arrastorik ere ez da. Laguna bat, bai, badakitzen da, nola pixkat luzeska. Ez bagona, familiarra. Bale. Bai, hildako bat atzen sartzeko moduko kotxe kasi kabitzen da, bai, ondo. Bai, horregatik aukeratu nuen. Bai, hildakoak sartzeko. Bai. Zatek nun, hori kotxeak adirazten du pixkat nolakoa izan zaitezken edo. Bai, ados nago, Horra ados nago naiteke. Baina horregatik nion, ea kontrolatzen dituzu. Bat ere. Nik orain galdera egingo dio, ze motore dauka horrek? Bat bost, 1500 zentimetroko bikoko diesela, 115 aldi. Oso tipo pragmatikoa esango nuke? Bueno, pragmatiko izango balitz, erosterako pegatinen historia jakingo nuke. Ikaso urtebete berandu kotxe erosiko nuken. Urtebetegatik ez duelako betetzen. Bueno, baina iruditzen zaitala kotxe... Kotxe, bai. Kotxe ona, baina... Bigarren eskukoa eta oso merkero zinuela, hori goratzen dut. Ikusten oso pragmatikoa. Bai, ez da... Ez da zu kotxearekin flipatzen. Zer edukiko nuken galdetuko bazen ideakete aldatuko zen guztia. A ber? Euroen arabera, baina... Eta ze kotxe... Oso Mustang zalea naiz. Baina estetikagatik, ala... Estetika eta kotxea bera, baina batez ere bat. Shelbyko horra. Jeta guzteun 67koa. Ze pelikulatan agertzen den asmatze baldin baduzu, ni bezen pelikula txarrak ikusten dituzu. Ford Fairlane edo lakoren bat. Ez, berez Ford Fairlane zan kotxea. Ford Fairlane bada. Pelikula izugarria, ikusi espaldin baduzute Ford Fairlane. Ireña da, pelikula bera ireña da. Pelikula txarra. Baina oso... Ez, pelikula txarra, nik esaten dudana, ez da hori. Pelikula txarra, Shelby Cobra, eske... Pista ematen edo Los Autos Locos edo lako bat edo Cannonball edo... Pista behar du, pista. Pista agertzen da Vinnie Jones agertzen da pelikula horretan. Lock, Stock and Two Smoking Barrels? Ez. Orduan ez dakit. Gone in 60 Seconds. Nicolas Cage. Wow! Vale. Apuntatu Ez, ikusi. Eleanor izena zuen, goiti izena zuen kotxea. Egia.
kotxetaz ere badaki. Gustatzen ez dakit zergatik hori da. Gero egunean beinen, goran xamar da hola, eta zergatik. Kotxek ez dituzte galdetzen dituzte liburuak, kuadroak, ze urtetan argitaratu zen, 1927, 28, edo 29. Ondo, eskerrik asko. Badituzte hortroko badaude, off the record esango dizut baten bat. Nik uste dut balio dutela. Badaude batzuk, metodologia bat bada hor. Kriston habilidadea dakazu ontan, eta beste bat gauzetan imaginatzen. Demora luzatzen ere bai. Baina, baldakazu abilezia, zaila da esaten, abilezia balio gaberik. Hau. Ez da balio gabea, ni beti esaten dut, diru irabazteko balio du. Lehiaketetara, gero denbora behar duzu, lehiaketetara joateko. Diru irabazteko balio du. Balio ez duen abileziarik. Edukiko dut ziorra. Baitu, nik adibidez, belarriak mugitza ditut, bai? Baitu. Saiatzen zara. Orain bai. Irratientzako mugitu egin, irratitik entzuten ari zarentzako. Mugitu ditu irugarrengoan. Izugarria, paperak mugitu egin ditu. Bai, ez pixkat altxatu du. Ez, nahiko horrela, etzei bururatzen. Mingaina barroaka doblatu edo... Horrelako bat. Etzei bururatzen. Ez dut horretan demorarik inbertitu. Hortan ez. Bestela etekin aterako zeniak, ez? Agian. Ez dakit. Jendearen matrikulak eta kotxeak lotzeak, nik ustez hori baliogarria da, zuentzako akaso ez. Bai? A ber. Claro. Baina, matrikulak dakizizu, nik neriarekin regla mnemoteknikoak erabili behar ditut. Ez erabat zenbaki eta guzti, baina autoaren modeloa eta matrikula elkarlotu eta jakite barruan, gero horrela, ez? Asko, zure kuadrilako hori zekatorra den. Claro, gurasoei saludatuta. Holakoak egin izan ditu da. Hombre, otako kontrolatzaia baldin batzea, adibidez, horretekin ateratzen duzu. Ez gehiagi. Baina gero ez tekit nora baldin bazoaz, eta ara, auto hori hemen, zer egiten du hemen? Edo, akaso, auto hemen dago, kontuz. Edo estrupua gertatzen baldin bada, ostras, hau ezaguna da. Bai, kotxa ezagutzarena, ondo dago, baina matrikula pertsonarekin lotzarena, lehenengoa, entzutan dudan lehenengoa. Frikikeria, umetati dudan frikikeria bat, gehiago. Iker, agian garun gehiagi daukazu? Garuna gaingaratuta daukazu agian? Ez dut uste. Ez da olako gauzakin baduala zerbait gainat. Informazio gehiagi soberan. Hori esan barritzun, ez dut galdetzen zergatik dakizu hori? Bai, eta erantzuna ez dakit. Ez dakit, baina hor dago, bai. Eta egunean beinen galdetzen badute, taka. Bai, hori da gertatzen den askotan. Ze kotxe du, zure kuadriako aritzen aitak. Ez dakit, erantzuna da, ez dakit. Baina badakit. Baina hor dago, eta dudan gaitasun hori da, berreskuratzeko gaitasun hori, ateratzeko gaitasun hori. Batzuetan ondo etortzen da, beste batzuetan hobeto ez badenuk edukiko gaitasun hori. Konturatzen nahi naiz, hau dela, oinetatik jazten den gizona. Bai, ze polita, Oinetatik jazten den gizona, erderaz esaten dena, un hombre que se viste por los pies. Bai, baina justu ez. Baina gizona ez... Bueno, gizona bat ez da. Bai. Gizonarenak ja ofenditzu egiten gaitu, baina esaldiak berak zentzu gehiagirik ez dauka, ze jertxe bat ez dezu oinetatik jarriko. Eta ni normalen goiko zatitik azten ez beti. Beti goitik astantzea hori zen galdera, baina aurreratu egintzea berriz ere, atzea adimintxoa da tipua, arrafatu den gaitu, baina, hola, al vuelo. Beti goitik, oza, lehen da bizi kamiseta? Bueno, eitxaron, ez, jekitzen banez horietik bai, joetik jekitzen banez bai, baldin bada kirola gine eta gero, azkena kamiseta. Temperatura erregulatu bitartean. Ez dut kamisetari jazten. Izerdiari botatzen utzi arte, ez? Berotasun maila jaitsi arte kamisetaz bustitzen. Kirola egite dezunean, egiten nuenean, guatzen naiz, izerdia botatzen zenun, lehortu itezea dutxatu eta lehortu, ze ondo zauden kamiseta jarri eta izerdituta. Hori da. Korronte pixka bat harrapatu edo... Egin behar ez diren gauza girela berez ez baina. Baina, bai, urotzetan sartzeak ere batzutan ez du funtzionatzen. Kontrastea egiten duzu, baina batzutan ez du funtzionatzen. Bai. Orduan, oetik altxatzerakoan, kamiseta, kirola egiterakoan, kamiseta azkena. Bai. Eta nik konkretatu nahi dut pixkat galtzerdiak. Eta zapatiak edo zapatak, ze ordenetan?
Hore, zapatilek eta gero galtzerdiak jazte badituzu, habilidade daukazu. Bai, hori eskertzen da eta laguntzen du. Hori txirindularia bazara, egin behar duzu batzutan. Baina, esan nahi dut, ezkerreko galtzerdia, eskubiko galtzerdia, ordenen baten? Lehendabizi bi galtzerdiak, bai, hori. Baina, bi galtzerdiak eta gero bi zapatak? Bai, hori bai. Bai, beti. Ze galtzerdiak normalean, karo, galtzamotzetan bada ez, galtza luzetan bada, normalean galtzerdia lehendabizi jazten ditut. Eta gero galtzak. Eta hori zeiten dezu, automatikoki edo checklist bat badakazu? Oso automatikoki. Esan nahet, nundikan nator, kirola egin dut bai ez. Orain ari ez pentsatzen nola... Baina oso baldintzatuta daukazu, eta oso sistematizatuta, orain pentsatu ez dela. Bai, oso. Eta askotan, neguan baldin bada, lo galtzerdiekin. Oi, oso txarra omen. Galtzerdiekin, lo? Galtzerdiekin... Horri inkesta bat egingo dugu, galtzerdiekin lo bai edo. Hemen da gomak estutzen badizu jeitsi bera. Ez estutzea. Eta gero igoko duzu. Baina galtzerdiekin lo. Galtzerdiekin lo. Bai, urrengo eguneko galtzerdiak bezperan lotarako. Ondo. Oinak bero ateratzen zara. Udan fuera dena. Oso baldintzatuta. Hemen... Zero eta bat asko daude hemen. Bai. Ingenieroen diagrama hoi inbarko genuke, nola jazten zera? Negua da, uda da, pon, alde batera jun, bestera. Kirola egin duzu? Bai, fusu diagrama oso serioa. Enago ziur, buelta berriz aurrera, hola. Baina zuk diagrama potentea daukazu, Iker. Pentsatzen. Beda, hain automatizatuta dauen zerbait? Nik beti berdin, Barko arropa, galtzerdi bat, ezkerra. Gero eskubia, eta listo, ja, kamiseta, galtzak. Da hori pentsatuta egiten duzu? Ez, baina beti berdin. Hortaz, bazuk ere baduzu diagrama? Baina beti berdina, Berdin da, nundikan atorren, da noan nekoan. Kalo, baina da baldintza desberdina jartzen ditugu. Bai, ondo iruditzen zait eta errespetatzen dut bakoitzaren prozesua, baina prozesu natural bakarra dago, eta da ezkerreko galtzerdia, eskubiko zapatilla, ezkerreko zapatilla. Ez dago esterik. Eta beste guztiak eski daude. Eta galtzak jantzita ja? Bai, noski. Zuk ez dituzu gomazko azpikoak ere biltzen, ez da? Txandala, goma... Ez, eta pitilloak saiatzen nahi ez erabiltzen. Ba, hori. Eta zindet jebia izan. Hori da galtza motaren araberakoa da hori ere. Ba, hori ere bai. Bueno, Ikerren gomendioari helduta, esan dit, denbora kontrolatu. Ez da kontrolatu eta 51 minutu eta erdi da amazkigu. 3 minutu eta erdi besterik ez daizigu gelditzen. Gauza asko esateko. Bai, gauza asko, eta egiteko, ze urrengo konbidatuari... Beste da, moztu. Baita ere, beste aukera bada, baina hemen podcast berite egingo dugu, benetakoa. Urrengo gomidatuari gaia, bufa. Gaia edo galdera, edo... Baldaukatzu zeu zer buruan, edo zeini botatzeko ere. Bai. Presteuki behar genuen, hemen sobre bat. Bai, sobretxo bat. Polita. Bai. Guk ezean nuke begiratu behar. Nik oso ondo gelditzen da hori. Ez duzu begiratu behar? Guk ez dugu begiratuko. Ez duzu nahi jakin? Ez, zuk idatzi egingo duzu. Eta sobre baten sartuko dugu, eta gero sinatuko zenuke, eta auta beste, baina, ez teu aurreko prestaketarik egin, eta... Bai, eta, bueno, galdera batzuk ere, Ikerrek idazten duen bitartean, galderak gelditu zaizkigu airean eta zalantzak. Baina, beste egunen batean ere deituko diogu Ikerri. Hemen inguran ibiliko da, eta, nola tabernan gozaltzea gustatzen zaion. Tabernatik egin dezakegu. Bai, tabernan bertan egin dezakegu. Ikerrek papera doble... Gaizto aurpegia jarritu? Galdera behar formulatzeran indoa, baina ez. Zuzenean. Niri lehendabiziko erantzuna etorritza edana beste bat da, eta... Birformulatu biguntzeko, ala birformulatu okertzeko? Kondizionatzeko, baina ez dut kondizionatu nahi. Irikia utzi du. Kondizionatu dut pixka bat, baina horregatik erantzuna bote prontokoa segunetan orden, gustatuko zait. Jakingo balu, urrengo gomidatu. Ez du importante. Bai, ez diogu orain izango. Ez du sinatu, baina berdin du.
Ez, bueno, hori bai... Ez, letra kaskar hori edo zeinak ezagutuko du. Bai, urrengorako apuntatu egingo dut orain. Errotula gailu batzuk, edo margo batzuk, edo batek galdera egin eta marrazkitxoren bat edo... Beste hauetako bat bazpare Dimo edo bada enpresa bat olako etiketak egiten dituena. Baita ere. Akaso hobeto da hor idaztea, gero urrengoak ulertu behar badu zer idatzi dugun. Bueno, urrengoa egiptologa baldin bada edo, agian... Medikua beste. Bai. Edo medikua, bueno... Medikuek besteen letraz dute ulertzen. Hori da. Hori diote. Farmaziakoek ulertzen dute. Hori bai. Grafologia eta farmazia batera ikasi. Grado bikoitza. Grado bikoitza. Nik uste karrera berdina dela, baina, bueno, droga gehiagorekin edo gutxiagorekin, baina antzekoa da. Iritsi gara bukaerara, ja. Galdera azkarra, euskalkiak irratian bai edo ez? Ez. Ez, hemen segun, karo, zuek ez. Xorroxin irratian? Zuek ez. Zergatik? Gidariak zaretelako. Eta euskera bai. Zuzen jatorre eta perfektuan hitz egin behar dugu? Alden zuzenen. Saiatu naiz pixkaten edo ez dakit ateritzet, baina gero juniten zait. Bai, hori ikasi egiten da, lasai. Bale, ikasiko dugu orduan. Ikasiko duzu. Gauza asko ditugu ikasteko. Ikasiko duzu. Hori bai, horraino. Xorroxin irratia lokala da. Orduan bai. Eta guri Euskal Herri osoak entzungo dugu. Hor aldatzen da. Bueno, euskera zuzen jator eta perfektu honekin, gure denbora amaitu zaigu, Iker Gurrutxaga Zubimendirekin egon gea. Egon gara. Pikuetatik. Bai, formula hori daukagu. Zatoz pikutara, hori polita da, sartzeko? Bueno, distopikoa. Bai, eta zoazela pikuetatik edo pikuekin oparitzen ditugunean? Pikuekin. Pikuak oparituta, zoaz pikuekin. Ondo. Bai, formula bezala, Iker Gurrutxaga approve? Ondo, approve. Approve, bai, Iker Gurrutxaga. Profitatuko ditut pikuak. Zepolita, eta trabatu gabe, esan du, Profitatu. Errea askor markatu, profitatu. Bai, Ikerren komendionekin, june egingo, urrengo aster arte, gero esango diguzugu zein den urrengo gonbidatua, eta zein bidali dozun guk oraindik irakurriko ez dugun galdera hori. Ados. Eta komendio batzuk eman betizkigu egun. Bai. Guk berari. Mikroetx izterakoan. Eta orain sintonia bat.